bota bota. Nei gustatzen zaik humorea egitea norabide guztietan. Egia da, liburua irakurtzen, eta erabat konstiente naiz ni ere, pentsamolde ideala alako, hau humorea da, eta ulertu dezagun humorea bezala, eta mugatu dezagun esparru hortara. Hori da utopia bat, zero argi dago praktikan, zutxistea bota, eta jendeak nola hartuko duen, jendeak gero zertarako erabiliko duen hori, ze jarrera uspotuko ditun horrek, hori ezin ez du kontrolatu. Baina hori esan da, niri gustatzen zait humorean norabide guztietan egitea, siniste detelako eta gustatzen zaitelako pentsatzea humorea errealitatearen isla bat badala. Eta zentzu hortan, humorea beti gora soilik inbardala esaten duen jendea, iruditzen zait hipokrita xamarra, ze gu bizia norabide guztietan. Orduan, gero komedia egiten hasi eta mugatzea hori, ez, komediara ekarri bagarrik beti gorakoak, Ba, iruditzen zait disiplina erabat mugatzea eta iruditzen zait izatea hipokrita xamarra esan bezala, zure egunerokoan ez zeha hola bizi eta exigitzen diozu humoregileari ez egin dezala irudikatu dezala alako mundu ideal bat existitzen ez dena. Hoi da nahi pentsatzen dutena. Bueno, ni hortzun igual pixkat hipokrita nahi, baina san ikustet humorea gizartearen isla badala, baina aldi berean badala mekanismo bat edo tresna bat ere gizartean eragiteko, gizartea aldatzeko eta hor aldaketa batzuk emateko. Bueno, bai sortzen dela humorea gizartetik, baina aldi berean gizartea sortzen dula nola baitez. Eta hor dun, ez dakit nahi humorea bere hortan iruditzen zait ez dela, iruditzen zait trampa moduko bat esatea humorea da, humorea nork egiten duen nundik, nori buruz, nik pertsonalki, eta bakit egunerokotasunen banaizela zapaldu, banaizela zapaltzai eta bauzkatela harreman horiek goiti bera beti gora, baina gero nik oltzara eraman nahi dedan humore hori edo erabili nahi dedan humore hori bestela ere egunerokotasunean. Normalean saiatzen naiz ez dadila izan goitik berakoa, hain zuzen ere, ni beran nagonean konstiente naizelako, ez? Goitik bera egiten dan humore horrek zenbateaino mugatu dezaken behian dagoen hori, zenbateaino mingarria izan daiteken, ez? Eta ustet hor, pixkat, eskala sozial hortan, segun nuntzauden ere ez lehen esan dut, ez? Ni humorera nola iritsi naizen eta netzako ez da kasualidadea, igual zu nola iritsi zean edo ni nola iritsi naizen eta hain zuzen ere nik esatea. Nik beti gora egin nahiko nukela edo parez parekoa ere asko estimatzen dutela, ez? Norberak norbere buruari par egiten dionean eta publikoak horrekin konektatzen duen, ustet humore hori oso osasungarria dela, inkluso sanatzaia, ez? Eta ni bai saiatzen naiz goitik berako humore hori ez egiten.